Atxaldeon, 6ak badia eta azaroko osoko bilkurai emango jo hasiera. Bai, lehenengo, betiko modun aurreko osoko bilkurako akta onartzea izango genuke. Bai, Mikel? Bai, aldaketa bat egitea eskatu genuen eta eginta, aldaketa. Zan bozketa baten aldaketa bat. Gure aldetik absentzio bat egon zan eta beste batzuk alde bat abstentzio eta hori zeon ondo jarrita. Hori zuzenketa hori egingo da, egina dago ja, orduan ontzat emateko modun. Bai. Bigarren puntura pasako aurre hilabeterokoa izaten da, dekretuen berri ematea, aurreko plenotik honea, 2554 zenbakidun dekretutik, 2821 zenbakidun dekreturako, dekretuak egin ditugu, ez da hauen baten inguruan zalantzari galderarik komentaririk edo badaon, ez aurra jongo ga. Hirugarren garren puntua, kreditu gehigarren bidezko kreditu aldaketa baten onartzea izango litzateke eta xierrek azalduko dugu. Zubibeko instalakuntzak eraberritzeko hasi zen prozesua 2021 batean okerez banago, aurrera doa eta azkeneko fasean sartu beha dagoeneko. Orduan puntu honetan, kreditu gehigarrien aldaketa baten beharrean gaude, bai. Zubiperako gorde ziren 900.000 euroietatik, klubarekin momentu oro adostua eta bilera ugari egin da gero, aldagelak eraberritzea erabaki zen, bai. Aldaketa horiek egiteko, azkeneko proiektuaren prezioa 2.867 euroko gehikuntza bat behar izan du, eta hortarako kreditu gehigarren aldaketa bat proposatzen da, bai. Hori lehenengo puntu bezala. Eta bigarrena, behin hori onartuan, agenda aurrean ikusue jartzea 15 egunetan, eta erreklamaziorik egongo ez balitz, automatikoki, behin betikotza jotzea, udalbatza honek erabakitzen duena, bai. Horixe da. Eskerrik asko Asier, honen inguruan, galderarik, aipamenik, ez? Bozketara pasako beha zuzenian. Kreditu gehigarren bidezko kreditu aldaketa honen aldeko botuak, hau batez onartzen da beraz. Laugarren puntuak 2026 urteko ordenantza fiskalekin du zer ikusia. Iraileko plenoan 2026ko ordenantza fiskalak onartu genitun eta, esposizio publikoan egon da, urrian 28an argitaratu zen Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta EPE amaretzean bukatu zen, eta EPE hortan erreklamazio bat jaso da. Erreklamazio bat jaso da ez erraniko udalean, jakin badakigu udal desberdinetan aurkeztutako erreklamazio bat badala, Toledotik datorren abokatuen dekanoa da, abokatuen elkargoko dekanoa da, udal desberdineta egin duna. Oinarrian adierazten duna, tasa batzuri edo beste erreferentzia eginez udal bakoitzan desberdinei, baina argumentazioa da aplikatu dian igoera horiek ez dutela nahiko argudiorik igoera horiek aplika daitezen. Erreklamazioa hau aztertu da maila tekniko eta juridikoan eta ikusi da ez daukala inungo oinarririk egiten duna erreklamazioak, hortaz. Erreklamazio hori ezeztea izango litzateke, ezeztu egingo genuke, eta horrekin irailean behin-behineko onarpena eman genien ordenantza fiskalari, behin betiko onarpena emango genioke. Orduan, izango litzateke bi erabaki batetik erreklamazio hori deuseztea edo ezezko erantzun bat ematea, ez onartzea, eta bigarrenik behin betiko onarpena ematea ordenantza fiskali. Honen inguruan zerbait, aipatzeko, EAJ-tik, Mikel? Orduan zer dira, bi bozketa edo bakarra? Orduan, bakarra baldin bada, gu hasten ditu ingo geha. Naiz eta rekursoaren ezeztapenaren alde egon. Baina, irailean egin genuen bezala, tasaren ordenantzen aldaketa hasten ditu ingo geha. Ados ez, bozketa bakarra da, erabakia dalako ordenantza fiskalen aurkako errekurtsoa ezeztatzea eta behin betiko onarpena ematea ordenantza fiskalari. Orduan, erabakia batean da. Batera bozkatzen da. Bozketara pasako ga orduan.
2026ko urteko ordenantza fiskalen aurkako errekurtsoa ezeztatu eta behin betiko onarpenaren aldeko botuak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak kontrako botuak. Ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeenak. Hortaz, 2026ko ordenantza fiskalei behin betiko onarpena ematen diogu. Bai. Jarraian daukagun puntua, 5. puntuak honekin ere zerikusia badauka, ordenantza fiskalekin ere dauka zerikusia. Kasu honetan, oinezkoen eta ibilgailuen ordenantza aldaketan alegazio bat egonda ere, hau ere irailearen 30ko osoko bilkuran tratatu genuen, behin-behineko onarpena eman genion, urriaren 8tik azaroaren 19ra agerraldi publikoan egonda legaik aipatzen duen 30 eguneko epemuga hortan, eta erreklamazio bat ere jaso da. Kasu honetan, erreklamazioak esaten duna da, gure ordenantzak onartzen ez duen kontu bat onartu beharko genukela. Eta da, karabanak, hau da, remolkeak edo atoiak, espazio publikoan aparkatuta edukitzeko aukera jaso behar dela. Hau, antolakuntza batzordetik azararen 20an pasa genuen, azalpen teknikoak eta emantzian, eta egok ikusi izan, erreklamazio hori hau ere ez eztea, orduan, kasu honetan ere berdin egingo genuke. Erreklamazio hori ezezko erantzun bat emantzaio hori, erantzun hori onartzen dugu, eta egingo genukena da, behin betiko onarpena eman oinezko eta ibilgailuen ordenantzaren aldaketari. Bai, ez dait, esplikatu duten? Komentariorik, zerbait honen inguruan aipatzeko, ez? Zuzenean bozketara pasako gaur dun. Oinezkoen eta ibilgailuen ordenantza aldaketa alegazioa ezetsi eta behin betiko onartzearen aldeko botuak, hau batez onartzen da. 6. puntura pasako gea, eta kasu honetan Hernaniko Parke, Lorategi eta Berdegune mantentze jasangarrirako kontratazioarekin du zerikusia. Hau, orain dela, ez dut gogoan ze plenotara ekarri genuen, urrianen 28ko osoko bilkuran onartu genitun kontratazio honen pleguak, hor aldaketa bat dakarkiku orain. Hor, baldintza administratiboetan agertzen zen enpresa lizitatzaileak 100% bermea jarri behartzula kontratu hau eskuratzen zunean, bai? Badakigu, lehiaketa hau edo prozedura hau erreserbatua dela, Zentro Espezial de Empleo deitzen zaien enpresa motei erreserbatua dela, eta bai 9/2017 legeak esaten du motantako lehiaketa erreserbatuak irikitzen dianean, ez dala beharrezkoa edo derrigorrezkoa enpresei behin-behineko berme hori ezartzearena. Bai, hor lizitatzaile batek egin du erreklamazio hori edo jarri du, azterketa juridikoa eginda, eta hemen kasu honetan bai ontzat ematen da berme hori jartzeko derrigortasuna ez izatean. Bai, orduan aldaketa hori ekarriko genuke, baldintza agiri administratiboetan aldaketa hori sartzea eta bermea ezarri beharraren derrigortasun hori kentzea. Bai, ez da honen inguruan zerbait aipatzeko? Ez? Bale, orduan, titulu guzti irakurri beharrean, esango etena da, baldintza agiri administratiboak aldatzearen aldeko botuak, hau ere, hau batez onartzen da. 7. puntura pasako gea, Udal Euskaltegiko zuzendari aldaketa onartzea da, eta hau ere Asierrek azalduko egu. Bueno, hori, aipatu bezala, Udal Euskaltegian zuzendaria 3 urtez behin aldatu egiten da, bai? Orain arte Elin Saustilasa egondu da, eta, bere kargua utzi, eta klaustroak ala igorrita guri, eta gu onarpena emana, Izaskun eta Juaristi izango da, hemendik aurrera, zuzendari berria, urrengo 3 urteetan. Eta, proposamena da osoko bilkurak hori onartzea, eta aprobetxatuko dut, Eliri eskerrak emateko, 3 urte hauetan egindako lanagatik, eta Izaskuni, gogua, indarra eta animoak, bai? Eskerrik asko, Asier, honen inguruan zerbait aipatzeko, mozketara pasako da zuzenean, orduan, Udal Euskaltegiko zuzendari aldaketaren aldeko botuak, hau batez, onartzen da.
Zortzigarren puntura pasako ga, eta zortzigarren puntuak badu zerikusi edo lotura zuzena gaur azaroak 25 danarekin, emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako eguna litzatekena. Honen arira udaltalde guztiek adostutako adierazpen instituzional Hernaniko udalak egin du publiko gaur, goizean lehen ordutikan. Baina hemen beste ekimen baten berri eta udalbatza honetan beste ekimen baten konpromisoa hartu nahi dugu, bai? Eta da, emakume politikariek, eta kasuntan tokiko emakume politikariek sufritzen dezuen indarkeriaren aurkako neurriak hartzearena, ez? Jendarte patriarkatu eta matxista batean gaude, eta zoritxarrez politika eta udal politika edo tokiko politika ez da uarte bat. Eta tokiko politikan ere indarkeria matxistak eta emakume politikarien aurkako indarkeriak ematen da emakume izate utxagatik. Bai, zentzu honetan, Baske Eskolak 2008 batean Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 150 emakume hautetxiri, hau da alkate eta zinegotzei egindako inkesta batean, jakintzan, inkestatuen 60%ak baino gehiagok, bera egontzan agintaldietan, berak sufritu izan zula indarkeria sexista edo ikusi zuela. Bai, kontan eduki behar da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gaur egun 1200 emakume alkate edo zinegotzi zaudetela. Bai, Baske Eskola aipatu dut, Baske Eskola bada Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan emakume alkate eta zinegotzien sarea, 2012an sortu zen sare bada Eudelen eta emakunderen arteko lankidetzari esker, eta Baske Eskola bai sortu zen emakume hautetxiek, emakume alkate eta zinegotziek azaldutako behar bati erantzuteko. Bai, esan bezala, indarkeria mota, emakumeen aurkako indarkeria mota oso espezifiko bat eta zaigaitz egiten, emakume izateagatik eta politikari izateagatikan sufritzen den indarkeria batez aigaitz egiten, izan simboliko, psikologiko, fisiko edo digitala, ohikoak simbolikoa izaten da normalian, ohikoak izaten dira emakumeek entzun behar izaten dituzuen komentario paternalista, egindako ekarpenei garrantzia kentzea emakumeak zatelako eta zuek egiten dituzuenean, genero rolen arabera erantzukizun gutxiago ematea edo itxura fisikoari buruzko komentarioak ere. Hauek dira ohikoenak ematen dianak, baino ezin dira ahaztu larriagoak izan daitezken irainak edo informazio pertsonala zabaltzea edo baita mutur bate iritsita eraso fisikoak ere. Bai. Honekin lotuta Eudelen berdintasun batzordean neurri sorta bat landu da. Neurri sorta bat landu da 3 printzipioarekin egoera hauek prebenitzeko, egoera eta gero egoera hauek emango balia erantzun bat emateko eta hauen aurrean jarduteko. Bai. Eta horietako lehenengo puntu bat bada, osoko bilkurek ofizialki konpromiso bat hartzea egoera hauei aurre egiteko, eta batez ere, guri dagokigunez eta Hernaniko udalean, egoera hauek gerta ez daitezen neurriak jartzeko. Bai, hortarako, neurri sorta bat Eudeletik diseinatu da. Bai, orduan, 3 konpromiso izango lirateke gaur hartuko genituzkenak honen inguruan, batetik, zeharo arbuiatzea emakume hautetxiek beren eginkizunak betetzeagatik jasotako indarkeria oro, izan fisiko, psikologiko, simboliko edo digitala. Bigarrenik, parte hartze politiko parekide eta jazarpenik gabekoaren aldeko jarrera sendotzea, demokrazia osasuntsu baten oinarrizko zutabetako bat baita. Eta hirugarrenik, prebentzio, babes eta sentsibilizazio neurriak ezartzea erakundekin eta gizarte eragileekin elkarlanean. Neurri sorta aurkeztu zanean pasaden astean Eudelen, aipatu genunez, esan zan, ez dala neurri hauek eta hartzen dian konpromiso hauek ez dia bakarrik emakume politikarien ongizaterako, baizik eta gure instituzioen osasun demokratikorako ere badia, eta hain hortan jendartearen osasunerako ere. Eta hemen gizonon konpromisoa eta gizonon parte hartze aktiboaren beharra, eta nire burua lehenengo, olako egoerak prebenitzeko, ez errepikatzeko, ez replikatzeko eta gertatzen dianean gu izan behar gehala, apoio eman behar degunak eta lehenengo hautsak olako guztiak nolabait ere ez onartzen eta mugak jartzen. Ez dakit honen inguruan zerbait aipatzeko, Elkarrekin Podemos Lourdes. Kaixo.
A ver, pues como no puede ser de otra forma, nuestro grupo político está totalmente de acuerdo en implementar medidas a favor de la igualdad. Lo hemos estado mirando y Eudel nos presenta una batería de medidas. Nos ha llamado la atención la segunda. Propone que estén las fotos de todos los cargos electos en la web municipal. Toda la legislatura pasada estaban las fotos de todos los concejales y concejalas, menos la mía. Y además, aunque nuestro partido fue el tercero más votado, estábamos en el último lugar. La verdad es que no lo habíamos interpretado desde ese punto de vista, pero ahora nos pone esto aquí del delante y hemos dicho, pues, ¿casualidad o no? No sé. La cuarta propuesta sugiere la posibilidad de leer entre todas las concejalas la declaración del 8M o del 25N. Esto, a propuesta de nuestro grupo, ya se ha hecho y además lo consensuamos en una reunión no mixta. Y por una vez se escuchó la voz de todas y cada una de las concejalas. En esta legislatura no lo hemos hecho, pero a tiempo estamos. Y por último, el otro punto, el quinto, habla de un trato igualitario y respetuoso. Nos hace falta trabajar ese tema. Vamos a votar a favor, pero vamos a pedir que nos lo creamos, lo implantemos y lo llevemos adelante. Que no se quede en una declaración de intenciones. Ez dakit beste udal taldeetatik komentariorik badagun. Bai, eta EH Bildu udal taldea izan da, eta alkatetzatik etorri dan proposamen bat bada, ez? Bestak beste ni izan naizelako ez hau diseinatzen egon dana, baina Eudelen berdintasun batzordeko kide naizena, eta aurkezpena egin, eta uste dut aurkezpen hortan, eta esango dut, eta ala esango dut, eta hon esaten nuen bezala, gizon bezala Artur Bora bat ere badaukatelako, eta kargo hontan oandik ere gehiago, ez? Akatsak badaude, eta horiek denak aurre egin behar diegu. Eta oso positiba da, horiek denak bisibilitatea ematea, eta genero betarrekoak jaztea, ez? Denak ikasi behar dugu, denak hartu behar dugu, neurri hau ez dago konpromiso eta adierazpen soilera etorrita. Hernaniko udalak barne plan bat ere martxan badauka langile eta egiturari begira, baina oso espezifikoa da eta emakume politikariek sufritzen dezuena, zuen kasuan, eta bai oposizioan eta bai gobernuan egon, eta ados hemen hobetu egin behar degula, eta ezin ditugula ontzat eman, politikari eta emakume izateatik askotan naturaltzat jotzen diran egoera asko. Eta horietan begirada jarri behar degula, eta ezin dira errepikatu, erabat ados. Honekin hortaz, bozkatza pasako ga. Eudelek proposatutako emakumezko hautetxeen kontrako indarkeria sexistaren aurkako konpromesoaren onarpenaren aldeko botuak, hau batez onartzen da. Eta honekin emozioen atalera pasako ga. Kasu honetan, Elkarrekin Podemos orain Hernani udal taldeak aurkeztutako mozioa daukagu, Euskadiko sustapen izaerako tradiziozko zezen ikuskizunak arautzeko lege proposamenaren aurkakoa. Elkarrekin Podemos, Lourdes, zurea da hitza. Vale. Queremos hablar de la proposición de ley de regulación de los festejos taurinos de fomento en Euskadi. Esto se mueve. PNV y PSE han registrado una proposición de ley bajo el procedimiento de urgencia que pretende regular los festejos taurinos realizados con animales bovinos de menos de 18 meses para la participación de menores de 16 años con autorización firmada por padres o madres y menores de 14 años acompañados de una persona adulta. El control de que esto sea así cae en los ayuntamientos. Por mucho que se maquille esta propuesta como defensora de los derechos de los animales, de la infancia y de la cultura, esta ley ataca directamente los principios del bienestar animal establecidos en la Ley de Protección Animal de Euskadi del 2022. En poco más de 2 semanas se han recogido 35.000 firmas en contra de esta proposición de ley. De aprobarse, convertiría a esta comunidad autónoma en la primera en legalizar este tipo de espectáculos con menores en el Estado español. Ya hay sectores sociales y políticos muy rancios que están a la expectativa de lo que ocurra con esta propuesta y puede que hasta mirando a lo que pase en este pleno. Por último, contaros que en Dinamarca en los colegios imparten clases a niños y niñas de entre 6 y 16 años sobre la empatía, que incluyen ser amables con los animales. Desde pequeños aprenden a reconocer las emociones de los animales, a cuidar a su entorno y a entender que toda vida merece un respeto. Con esta misma edad, en Euskadi se pretende fomentar la utilización de los animales para la diversión de humanos, casi en su mayoría del sexo masculino, ya que las niñas en un gran número declinan participar en estos actos.
Por todo ello, pedimos al Pleno de este Ayuntamiento la aprobación de los siguientes puntos. Primero, instar al Parlamento Vasco a no aprobar la proposición de ley de regulación de festejos taurinos de fomento en Euskadi, dadas las profundas contradicciones e incongruencias que presenta con el decreto 183/2008 que aprueba el reglamento taurino, la Ley 9/2022 de protección de animales domésticos y la Convención sobre los Derechos del Niño de la ONU. Segundo, reafirmar que la falta de declaración oficial como patrimonio cultural inmaterial vasco de estos festejos obliga a que su regulación se someta íntegramente al marco general de la Ley 9/2022 de protección de animales domésticos y mantener la prohibición de participación de menores de 16 años establecida en el decreto 183/2008 que aprueba el reglamento taurino. Tercero, impulsar una Euskadi libre de crueldad y maltrato animal, eliminando la tauromaquia, los festejos taurinos y otras actividades de crueldad animal, educando a las futuras generaciones en igualdad para que crezcan con sensibilidad y respeto hacia los animales. Y cuarto, promover una consulta a la sociedad vasca para garantizar su derecho a decidir sobre el futuro de la tauromaquia y los festejos taurinos en Euskadi. Eskerrik asko Lourdes, erronda irikiko dugu, udal taldeek, Euskal Sozialistak udal taldetik aipamenik ez, EAJ-tik, Mikel? Bai, gure ustez, legebiltzarrean aurkeztu berri den lege honek argi uzten du, erregulatzen duena da aurrentzako zezen edo txekor jaiak direla, eta ez zezenketa profesionalaren jarduera. Hori alde batetik. Bestetik ere, legearen aurrekarietan argi edo egoki arrazoitzen da lege berri honen beharra adingabeen modu seguru eta arduratsuan gazte parte hartzeko eta animaliekiko errespetu zorrotza bermatzeko dela. Orduan, gure ustez, honek ez dauka, mozioak ez dauka zentzu onbirik eta hortaz gure botoa kontrakoa izango da. Eskerrik asko, Mikel. Gaur EH Bilduko bozeramailea itxaso ez dago, orduan EH Bilduren postura honik aipatuko dut. Bueno, esan, hortan ere ados, batetik zezenketak eta beste zezenketak edo tauromakia edo beste ikuskizunak neurri berean ezin ditugula jarri, ez? Batzutan zezenak hil egiten dira eta beste batzutan espektakularako erabiltzen da, baino heriotzera kondenatu gabe, ez? Zentzu hortan. Gaina jakina da legez, Espainiar estatuak nolait ere gordea daukala tauromakiaren erregulazioa edo eta beste eremutan ezin dela, eta hortik igual zetorren zuen aipamena ere askotan lupak egoten diala animalien babeserako legeetan zer dan erregulatzen dana, ez? Ze lege guzti hauetan, beti salbuetxi edo kanpo utzi izan da tauromakiaren gaia lantzarena Espainiak esklusioan badaukalako, eta beste leku batzutan gertatu izan delako legeetan hori arautzen hasi eta tribunaletan bukatzea eta bertan bera uztea. Eta segurazki, hauetan ere landu danean edo aurretik eta gaur egun indarrean daukagun etxeko animalien babeserako legean ere hau ere etzan landu. Eta hoi Elkarrekin Podemosek hasieratean 2019an proposatutako babeserako lege bat zan, baina bertan ere etzan sartu segurazki arrisku hori etorri daitekelako. Bai, claro, hemen aipatzen dena eta moziotan aipatzen dena lege proposamen hau ez bertan bera uztea eta ez debatitzea. Ez? Guk uste dugu urgentzia sartu da, hori egia da, urgentzia sartu da, baina urgentzia sartzeak ez du eztabaidak egoteko, ekarpenak egiteko, agerraldiak egiteko, zuzenketak aurkezteko aukerarik kentzen, aukera horiek badaude, eta urgentzia honek bai albidetu dezakena da udararako indarrean egotea lege hau. Kontutan izan da, udaran izaten diala olako espektakulo gehienak. Ez orduan, oinarrian eta ideia askotan eta animalian babesean eta zer esanik ez haurtzaroaren babesearen ideiakin erabat bat etorriz, gure kasuan abstenitu egingo gea, ikusten dugulako lege proposamen horiek legebiltzarrean irekitzen dula aukera debaterako eta horra aprobetxatu behar dugula. Euskal Herria Bildutik horra aprobetxatuko dela, aipatzen dana, ez? Gizartean ematen ari diren aldaketarekin bat etorriko dan lege bat egiteko, ez? Orduan, eztabaidarako guneak egongo dira, zuzenketak egiteko guneak egongo dira, ikuspuntu desberdinak agerraldietan ikusteko guneak egongo dira, eta horri bide ematea bai,
Eta gero, ikusiko da, lege horren testua zen eta horren inguruan ze posizionamendu egingo da. Orduan, zeintzu hortan gure kasuan abstenitu egingo ga, eztabaida hori emateko, horri lekua emateko. Ez dakit, bigarren ronda bat beharrezkoa ote dan, ez, bale. Zuen bozkaketara pasako ga orduan. Elkarrekin Podemosek aurkeztu duen mozioa Euskadiko sustapen izaerako tradiziozko zuzen ikuskizunak arautzeko lege proposamenaren aurkakoa dena. Mozio honen aldeko botuak, Elkarrekin Podemosenak, kontrako botuak, EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeenak, eta abstentzioak EH Bildu udal taldearena. Hontaz, mozioa ez da onartzen. Honekin osoko bilkuraren azkeneko puntura iritsiga, eskari eta galderen puntura, ez dakit badan eskaera eta galderarik. Ez, lehen aipatuet puntu batean, azaroako 25 da gaur, emakumeen indarkeriaren aurkako eguna, herrian mobilizazioak badaude, 7 da hoietako bat, orduan, udaltalde guztiei eta korporaziokide guztiei, mobilizazioetan parte hartzeko, gonbita edo deia bentzal luzatzei zuet. Eta aipatu datorren astean, abenduaren 2an ezoiko osoko bilkura bat egingo degula, aste artean, ohiko orduan, 6 aste artean, ezoiko deialdian, besteak beste udal aurrekontuen onarpenerako. Gai gehiago ere izango dira, baina ezoiko deialdia datorren astean, 6. Datorren aste arte.